Baina, hasi zarete pixkanaka hemen serbitzen, nola egin duzu ez, osagarrirekin egin duzu? Bueno, pixkoa denate didamaki ez, esateana tierra y mar, olesko pixkoa, konejue, barazki pil bat, eta kalamarak, eta langostino batzuk, eta mejelloi batzuk. Jende asko, zaudete gaur bazkaltzen, erraza da hainbeste jenderentza bazkaria prestatzea. Ez da hain erresa, baina bueno, herri txiki bat izateko, 230 biztanleko herri txiki bat izateko, eta 140 laun biltzeko bazkaltzen, naiz eta oso erresa ez izan paella hon bat prepatzen, saiatzek pena meneziu. Izan ere, heldu asko zaudete, baina gazteak, umeak ere pila zaudete, horrelakoetan esaten da herriaren etorkizunarentzat oso positiboa dela, zueko hortan ez duzu erazorik, ez? Ez, momentu honetan mintzat, momentu gozoa dakeu, dauzkeu 60 bat ume eta pixkoa zaindu, berrezkeu gaina guain festa erakutsi, nola izateien herri bazkarik eta hola. Orain indarrak hartzen ari zarete, baina eguna ez da hemen amaitzen. Bazkaldu ondoren, ze asmo duzu? Bueno, asmoa da, umentzako egongo da hemen puzgarri batzuk egongo dira, eta gio DJ batek animatuko digu, dantza pixkoa iteko, eta gio iluntzen jaba, potea, eta gaueko kontzertu gero. Indarra bali mazkeu gintzat. Urtero egiten duzu, bazkari hau urteroko festa duzu hau, herriaren aldetik positibotzat hartzen da, parte hartzeko gogoa, laguntzeko gogoa azaltzen da? Bai. Jendea ez du maten, baino derrepente azaltzen zezkitzu launtzailea, serbitzeko, prestatzeko, denatako, eta pozgarri da, gauz bat politia da.